Argiaren podcastak. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Ongi etorri denoi, egon harria saio honetara. Gaurkoan elikadura burujabetzaren bidetik, helburua badelako elikadura burujabetza batera heltzea, baina bide horretan ez zaigune zain erraza gure platerera zer iristen den kontrolatzea, are aukeratzea ere, ba bueno, horri helduko diogu jantokien ikuspegitik. Jantokiak badirelako gune interesgarri alako proiektu bat era zabal batean lurrartzeko. Horretarako gure gonbidatuak aurkezuko dizkizuet, Lurles Imaz, Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarteko koordinatzailea, EIGA deituko diogu hemendik aurrera, eta bestetik Eneko Biñuela bidezko elikadurako kidea bera, biak ere gure platera, gure aukera, ekimeneko sustatzaileak zarete, ongi etorri gurera. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hain luko diogu, jangelaren gaiari luko diogu gaurkoan, eta horretarako jakin dugu pixka bat askotan, bueno, jangela bertan zentratzen gara, baina ea lege aldetik zertan diren Euskal Autonomia Erkidegoko jangela kasu honetan. Bai, bueno, EAEko ikastetxe publikoetako eskola jangelak arautzen dira, 2000 urtean argitaratu zen araudi baten bidez. Eta, bueno, ordura arte, ba, ikastetxeak bakoitzak, bueno, erabakitzen zuen, ez, ba, non egin erosketak eta nola kudeatu bere jantokia. Baina, bueno, 2000 urtean, egun indarrean dagoen arau bat sartu zen. Eta hortik aurrera, ba, momentu honetan, ikastetxe publiko guztiak derrigortuta daude, catering enpresen bidez kudeatzen, ez. Ikastetxeak ezin du ezer erabaki. Azkenean, bueno, bi lau urtean behin, hezkuntza sailak ateratzen du, lehiaketa bat ateratzen du, baldintza batzuk ipintzen ditu, baldintza horietara aurkezten dira enpresak, eta enpresa horiek kudeatzen dituzte eskola jantokia, ba, urrengo lau urteetan, ez? Eta momentuan, momentuz, araudiak hori dio, eta ez da araudian aldaketarik goen, ba, bueno, ba, 2000 urtetik. Bai, kudeaketa eredu bakarra daukagu, hau da, eredu kudeaketa zuzena deitzen dena, zuzena esan nahi du, catering enpresen zuzenean kudeatzen dutela, eta momentuz ez dago beste aukerarik, ba, beste kudeaketa motak egoteko, eta hori, bueno, ba, hori da 2000 urteko normatiba horren inguruan, ba, hori horrela esaten dunez, eta bueno, ba, uste dugu ja 24 urte direla ja hortatik, eta bueno, koiuntura eta errealitate soziala asko aldatu egin dela, eta baita ere horrekin batera ba normatibaren aldaketa ba beharrezkoa ikusten dugu. Aipatu duzuenez, aldaketarako gako izan zen 2000 urtean indarren jarri zen arau hori, eta 24 urte pasa dira eta aurrera begiratzeko une izan daiteke, atzera ere begiratuko dugu ordea, ze bazen ikastetxeetan bertan ba sukaldea zuten askok, eta bueno, beste kudeak eta eredu bat zeukan horrek. Bai. Normalean egiten zena da leku askotan, ba, eskolak berak egiten zituen erosketak edo gurasoak beraiek lan egiten zuten jantokietan, eta eskolak berak, ba, herrian egiten zituen erosketak, ez? Eta egia da, bueno, prozesu bat emanda, ez? Ba, sukaldeak kentzeko prozesu bat emanda, ez? Zazkenean, bueno, ba, merkeago ateratzen da, ez? Sukalde zentraletan sukaldatzea eta janaria eskoletara ere ematea. Eta orduan horregatika, momentu honetan, gure ikastetxe publikoen erenak bakarrik dauka sukaldea momentu honetan. Praktikoki ere merkeago ateratzen da, alegia, sukalde zentral bat balin badago, agian elikadura eta sukaldatze horretan, kozinatze horretan gutxiago gastuko da, baina gero garraio gastuak ere izango ditu, edo beste gastu mota batzuk gero izango ditu. Bueno, azkenean eskola batean sukaldea balin badaukazu, noski sukaldariak behar dituzu, ez? Hori alde batetikan, eta normala den bezala horrek kostu gehiago dauka, ez? Egia da, esan duzun bezala, ja ez da kostu ekonomikoa bakarrekan esan duzuna, ez? Sukalde zentral batetikan eskolara ematean janaria, ba, hori ez dago bakarrekan kostu ekonomiko bat, ez? Baita ere dago inguru, kutsarudarekin lotutako kostu bat, ez? Eta zentzu horretan guk askotan defendatzen dugu, ba, eskoletan sukaldea
izatea askoz jasangarriagoa dela eta askoz jasangarriago eta baita hobeto egokitzen dela egoerara, ez? Adibidez, ba susukaldea bali madoko zu eskolan, ba momentuan bertan dakizu zenbat pertsona dazkasun bazkaltzeko, ez? Egun horretan dakizu, ez? Zenbat dazkasun eta egokitzen zara, ba daukasun pertsona kopurura, ez? Eta ikasleren batek baldin badauka, ba ez dakit holako arazore momentu honetan, ez? Ba ezin duela jan mota batetako janaria momentu horretan, ba egokitzen zara horretara, ez? Xauketa ere asko murrizten da, ez? Egokitu egiten duzu momentu horretara, ez? Orduan, klar, guretzat sukaldea izateak zera dauzka? Gauza positibo asko dauzka, ez? Agian ez da egin behar sukalde bat eskola guztietan, ez? Hori, bueno, hori agian ez da oso jasangarria ez da, baino bai, behar ditugura ez dakit, auzoko sukaldeak, udal sukaldeak, edo olako azpiegiturak, guretzat behintzat oso baliagarria direnak, ba, elikadura osasuntzuagoa eta osasungarria, eta baita ere iraunkorragoa bermatzeko. Bai, ikusten dugu azkenean 2000-garren urteko normatiba horrek egiten duena da zerbitzu osagarri bat bezala definitu eskola jangelen zera hori, ez? Orduan zerbitzu osagarri bat bezala azkenean horrela ikusten da eta horrela garatu dute, ez? Azkenean guk ikusten dugu eskolaren funtzionamendu barruan egon behar den gune bat izan behar dela jantokia eta kalitatea eta hezkuntza baita ere lehen etxi behar da, ez? Kasu honetan zerbitzu bat denez, kanpoko enpresa bati ematen diozu zera hori, orduan zerbitzu hori hor enpresen esku geratzen da eta hor baita ere eskola komunitateak erabakitzeko kapazitate guztia galtzen du. Bai, hor Jaurlaritzak egun dagoen eredu horretan, Katerina derrigorrezkoa den eredu horretan lehia publiko bidez aukeratzen du ze enpresak emango duen, bueno, aukeratu baino gehiago enpresa batek irabazten du zerbitzu hori emateko aukera. Irizpide horiek norantz aldatu beharko liratekeela uste duzu edo irizpide horiekin ze kontraesanetara heltzen garela? Bai, bueno, burtsonetan sartu dira zera lizitazio berriak eta aurretik gu mugimendu bezala zenbait aportazio, zenbait idei transmititu egin dugu Jaurlaritzari. Eta gure ustez azkenean elikadura izan behar da iraunkorra, gertuzkoa, bidezkoa eta horretarako irizpideak sartu behar dira, ez, enpresak betetzeko. Zer gertatu da azkenean lizitazioak egin dira enpresa handiei begira. Orduan enpresa txikiak eta ertainak ezin izan dira aurkeztu. Orduan jarri dituzten baldintzak gure ustez izan dira nahiko ez dira izan oso bidezkoak enpresa txikientzako. Zer eta azkenean betiko enpresak sartu dira, kapasitate handiko enpresak eta hori azkenean zenbakia murrizten du eta azkenean betiko eskuetan uzten du. Zer nolako irizpideak izan dira horiek bereizi ahal izateko? Bueno, sukalde zentralak izatea, bereziki. Eta baita ere zenbait ISO eta zenbait baldintza tekniko eta kalitatezkoak enpresa hartainak ez dituztenak heltzen, ez? Baita ere loteak dira azkenean geografikoki banatzen dira eskolak eta lote bat izan daitezke zazpi eskola, baina kaio izan daitezke 2000 menu, ez? Orduan enpresa guztiak igual ez daukate kapasitate hori 2000 menu horiek egiteko. Loteak egia da txikitu egin direla, eta hori gure ustez pausu bat, eta hori bai izan da gure aldarrikapen bat. Baita ere, produktu ekologikoak eta gertuzkoak egoteko irizpide batzuk sartu dituzte, gure ustez oso modu, ez dakit nola esan, azaleskoak, bai? Porque eredu, bereiek proposatu dute ez dute ehunekotan jarri baldintzak, baizik eta zenbakitan, eta hau azaltzen dut. Bereiek lizitaziotan aurkesterakoan enpresek aurkeztu behar zituzten zeintzuk 10 elikagai ekologiko aurkeztu behar zituzten. Eta ez zuten esaten zenbateko portzentaian aurkezten zuten. Hau da, ez zuke, badakigu, enpresaren bat perejil ekologikoa aurkeztu zula. Orduan azkenean ikusten baduzu kantitatean ehunekoan oso gutxi da. Eta gure ustez hori neurtu behar da ehunekoan. Eta ez zera zenbakitan, ez?
Bai, azken lizitazio honetan baldintza batzu sartu dira, bai? Pixkat gai honekin lotutako baldintza batzu sartu dira. Enpresek irabasteko lizitazioak aurkeztu behar zituzten elikagai ekologikoak, gertukoak, labeldunak eta olakoak, ez? Orduan zer egin dute enpresek? Ba, guztiek esan dute, ba, gehienetara bota dute, ez? Zer gertatzen da momentu honetan kontrolik ez dago. Hau da, momentu honetan ez dago inongo kontrolikan, ez? Eta gertatzen zaiguna batzuetan guraso modu basun menua jausetzen duzu eta jatzen du ekologikoa, baina claro, agian menu horretako, ba ez dakit, zu dauzkazu horrez, hiru plater da agian perejila da bakarrikan ekologiko. Orduan, alde batetik informazio falta badago, garantasun falta, familiekiko taro kontrol falta dago, ez? Eurek, enpresak irabasteko, esan dute, hainbat elika izartuko dituztela, baina gero kontrola falta da. Ez, kontrola egon behar da hezkuntza sailarena, ez azkenean hezkuntza saila izan da kontratu horiek sinatu dituena, ez? Orduan, hori alde hortatikan hori hobetzeko dago, ez? Gauza bada irizpideak sartzea, bale? Baina gero irizpidea sartu behar dira dituzu, eta irizpide horiek izan bermatu dute, ez? Azkenean enpresa horiek irabaztea, gero kontrolatu egin behar duzu, ze bestela horrek ez du bezertarako balio, ez? Hori da pixkat gertatu dena. Pixka bat paperean geratu dela bezala, legia, ehunekotan beharrean zenbaketan jartzean esan dezakezu ekologikoa daukazula 10 elikagaietatik bi, eta bat perejila izan da bestea baratzuria, baina gero ez dagoela hori bermatuko duen edo hori egiaztatuko duen sistemarik. Hori da, alde batetikan, bueno, ba, hori ez dago, o sea, eskolak ez daki, askotan eskolak ez daki zertara, badago informazio falta bat, badago baita ere, azkenean kontuan izan sailak enpresekin sinatzen dituen kontratuak direla, ez? Azkenean batutan eskola pixka durruti geratzen da, hori ezin da izan, ez? Behar da askoz gertutasun gehiago behar da, ez? Eskolak ez daki zertara konprometitu da enpresa hau, ez? Ez más, baldintzak ez daki eskolak. Zu jakiteko guk egin dugun lan bat aurten egin duguna da hartu pleguak eta laburpen batzuk egin ditugu, bale? Laburpen batzuk egin ditugu eta saiatu gara, bueno, holako modu didaktiko errazago batean eskolen esku ipintzen, ez? Eta baita ere sortu ditugu material batzuk baldintza horien jarraipen bat egiteko, bale? Eta baldintzen jarraipena da baita ere, lehen komentatu dugun likai mota hauen jarraipena egiteko, baita ere informazioa eman digu ikastetxeei, ez? Baina hori logiko analitzateke, ba, hori hezkuntza sailak egitea edo, ez? Azkenean beraiek dira kontratu egin dutenak. Orduan, kontrolarena asko hobetzeko dago. Bai. Eta gero informazioarena, azkenean familiari ezin dizu esan zure semea, o sea, egun horretan zure semeak edo zure alabak janduela, ba ez dakit, bakarrik ekologiko bat, ez? Osea, agian bakarrik janduena da, ba ez dakit, tipula edo perejila edo hori, o sea, diot. Gardentasuna falta da. Bai. Beste detaile bat lizitazioen inguruan, baldintzen barruan jartzen zuten gertutasunezko baldintza bat eta bertan agertzen zen hornitzaileen gertutasuna eta ez ekoizleen gertutasuna. Hornitzaileak izan daitezke, bueno, ba edo zein enpresa bat edo nondik ekartzen duen elikagaiak eta bera hornitzen du eskoletara. Orduan nahiko esanguratsua da, ez? Osea, ez jarri ekoizpen, osea, ekoizleak, baizik eta hornitzaile lokalak. Eta hori azkenean, bueno, ba jende asko interpretatu egin du, ba azkenean gertuzko elikagaiak direla eta hori ez du esan nahi, vamos. Bai, nik uste dut lehenengo pauso moduan ondo egon daitekeela, baina asko dago hemen hobetzeko gauza bada, borondate bat egotea eta asko dago hobetzeko. Eta badaude hortikan esperientziak, ez? Nik uste dut azkenean badaude beste esperientzia batzu, beste erkidego batzuetan, beste herrialde batzuetan eta egiten dira, ez? Beste mota batzuetako pleguak, lizitazioak egiten dira eta bueno, hemen interesgarri izango litzateke, ba hemen ere hori egite, ez? Ikusi beste praktika on batzuk eta beste leku batzuetan nola egiten diren eta hori ona ekarri. Azkenean guztia dago asmatuta eta egin daiteke. Eta eredua daude, agian gurean zorionez baldintzak ere, bueno, neurri batean badaude ekoizle aldetik eta osatu dezaketenak aldakorik. Gurasoak aipatu dituzu lehen, batez ere, bueno, iristen zaien informazioaren aldetik, baina eredu aldetik, edo gurasoen oroar, zuek elkarte bezala ere, ze nahi agertzen dute gurasoek, eta zenbateraino daude asebetuta aldako ereduarekin? Bueno, denetarik dago, ez? Egia da gurasoek batez ere noski eskatzen dutena da elikadura osasuntsu bat eskatzen dute, noski hori da lehengo gauza nahi dutena, ez? Eta gero eta gehiago eta gizarteak orokorrean da familia nola ez, ba baloratzen dituzte, ba bertako elikagaiak, ekologikoak, sasoikoak eta hori, ez? Osea, azkenean gizartea aldatzen ari da eta gurasoak eskoletan daude. Gero baita ere gurasoek eskatzen dutena da autonomia, erabaki almena, ez? Azkenean kontuan izan sistema hau batez ere familia finantziatzen dugu, ez?
Adibidez, sistema honen 160 familiek ordaintzen dugu, ez? Kuoten bidez. Beste zatia hezkuntza sailak jartzen du, ez? Baina azkenean familiek ordaintzen dugu kostuaren zati handiena, baina gero ezin dugu ezer erabaki, ez? Hor, erabaki ahalmen gehiago izan behar dugu eskoletan, ez? Erabakitzeko zenolako eredu nahi dugun. Gero familiek ere nahi dutena da, bueno, ba espazio hori baita ere semealarentzat izatea egokia eta ona, ez? Ez askotan gure gertatzen zaigu ba espazioak direla, ba bueno, zaratatsuak eta holako gauzak, ez hori ere nahi dute landu. Nahi dutena da baita ere sistema unibertsala izatea, osea ikasle guztientzako, ez? Berbatu behar dena da ikasle guztiak jaten dute. Eta bueno, pixka bat urtik handoaz. Eta gero guk argi ikusten dugu gure inkestetan, ze inkestak egiten ditugu, familiek asko alarotzen dute sukaldea eskolan izatea, eta familia askorentzat eskola edo ikastetxea aukeratzeko zera bat ere bada eskako bat. Bai. Hori pixka bat gurasoen nahia eta gure platera gure aukeraren helburuak zenituzu zentzu horretan. Bueno, gure platera gure aukerak izen erreten du, ez? Osea, gure seme alaben plateran guk gurasoak izateo aukera, ez? Zer erabakitzeko, zer egortea, ez bakarrik menuetan, tokian eta ordutegian, ez? Azkenean, jangela esparrua, azkenean bi ordut, erdiko, hiru orduko zera bat da, eta hori asko, horren inguruan asko hausnartu dugu gure platera gure aukeran, eta argi daukagu, gune hezitzailea izan behar dela, horren gaiz elikagaiak gertuzkoak izan behar dira, bidezkoa izan behar da, eta gure ustez baita ere, irankortasunarekin batera, gardentasuna. Eta gardentasuna dio denean, azkenean, enpresek gubadakigu zenbat diru jasotzen duten urtean, gubadakigu zenbat zin izan den beraien proposamena lizitazioak irabazteko, baina azkenean ez dakigu koste erreala. Ez dakigu zenbat kostetzen duen menu bakoitzeko elikagaien kostea. Ez? Mm. Eta guk aldarrikatzen dugun eredua gardena izan behar da. Eta ikusten duguna zenbat eta deszentralizatuagoa eredua, gero eta hobeagoa. Eta hori aldarrikatzen dugu. Azkenean gaur egun eredua karra daukagu, zera, EAN. Eta gure ustez, aukerak ireki behar dira beste eredu osagarri batzuk eratzeko. Ez da egongo formula magika bat, porque azkenean koiuntura eta errealitateak oso ezberdinak dira. Ez da berdina Barakaldo bezalako herri bat, edo Ataune bezalako beste herri bat. Ezea, koiunturak ezberdinak dira. Baina albidetu behar dira, bideak, eskola komunitateak kapazitatea izatea bere eredua erabakitzeko. Azkenean, gaur egun lehen sektoreak ari dadika, beste elikadura motara, beste elikadura sistemara, eta azkenean hori hasi behar gara txikitatik, eta hori hasten bagara eskoletan bestelako elikadura sistema sartzen edo eraldatzen edo eraikitzen, hori azkenean inpakto izango du helduak izango direnean. Bai parte pedagogikoan, bai inguru giroan eta bai gure ekonomian, ez? Eta argi ikusten dugu non gaur egun lau esperientzia piloto daude kudeaketa propioa daukatenak, eta inpaktua izan da oso handia. Diot, osea, hor lehen sektoreak aleginak egin ditu sare bat osatzeko. Eta elikagaiak zuzenean, ez? Hornitzeko zera jantokitara, ez? Eta orduan hori da, aurrera pausu polit bat, ez? Eta azkenean, bai personen osasuna, baina baita ere planeten osasunean pausuak eman behar dira. Eta hor gure platera gure aukera argi daukagu, ekimen, iaia 15 urteko ekimen bat gara, eragile asko gaude batera, eta gure ustez hori da gure helburua eta gure zeregina. Kasu horretan, esaten du Jaurlaritzaren irizpideen barruan eredu bat eta bakarra dagoela, beraz ereduen artean ezin daukeratu, baina posible izango litzateke ikastetxe batek eredu hartatik ateratzea erabakitzea, edo erabakitzea bintzat bere sukaldea jarriko duela. Kasu horretan, ze gertatzen da legalki sukalde horrekin, edo ze ondorio jasotzen ditu ikastetxe horrek? Bueno, ondo zantzun bezala, araudiak ez du bakarrikan, araudiak jasotzen du aukera bakarra da, Katerin bidez. Orduan eskola batek nahiko baluke hortikan atera, berak finantzatu beharko luke guztia. Karo, momentu honetan esan dizute orokorrean familieko ordaintzen dugu 160 eta sailak 140, ez? Kasu horretan familieko ordaindu beharko lukete guztia. Eta claro, eskola bakoitza desberdina da. Diot, kasu batzuetan familien kuotak kubritzen du gastu handiagoa eta beste batzuetan adibidez, dekadun asko dagoelako edo ikasle garraiatu asko dagoelako, hezkuntza sailak diru gehiago jartzen du. Holako kasu batean momentu honetan ezin denez egin, sistematika atera behartzara eta familiek ordaindu beharko lukete koste guztia.
kosteaz gain ulertua daukat jangela zerbitzuarekin batera zaintzaileak, bueno, eguerdiko zaintzaileak eta bestelako zerbitzuak ere hor sartzen direla, ez? Pakorretan sartzen dira. Bai, bai, azkenean jantokiaren kostua ez dira bakarrikan elikagaiak, baizik eta hor dauden pertsona guztiak, ez? Sukalde bat daukazu sukaldariak, eta sukaldarik ez badaukazu ba, begiraleak, ez? Orduan, azkenean jantokiaren kostua guztia da, ez? Ze bakarrikan ez da janaria, baizik eta hor daude pertsona batzuk, oso lan garrantzitsua daukatenak gainera, ez? Azkenean, ari dira gure seme alabak ezitzen, ez? Elikadura osasuntzu batean, ez? Orduan, bai, guztia, bai. Badago alako kasurik edo ezagutzen duzu alako kasuren errealitaterik? Bai, bueno, hemen euskagu bi ikastetxe, bai Larrabetxu eskola eta bai Altxaga eskola, ba beraiek bere momentuan 2000garren urtean ba jarraitu nahi izan zuten bere eredu propioarekin eta Jaularitzaren zera sistemaren kanpo geratu ziren eta bueno, hortze daramate, ba ez dakit 24 urte. Arazo askokin, bari, ba, normala denez, orain inflazioa askorekin, eta, bueno, azkenean jendea, osea, egoera aldatu aldakorra da, eta orduan, bueno, egia da, beraiek, bueno, ba, ikusten dute, bere buru jabe direla, bereien sistemaren buru jabe, baina baita ere ikusten dutela, ba, bueno, ba, beste eredua irekitzerakoan, ba, bueno, ba, presengo litzateke beste eredu berri honetara parte hartzen, eta bertan, zera sartzen. Azkenean eredu bat ikusteko, azkenean bereien sukaldeko labea apurtzen baldin bada, ba edo zein eskoletan Jaularitzak ordainduko luke. Kasu honetan hauek bere dirutruke besa bereien dirutik atera behar dute, zera konponketa hori, ez? Eta orduan, bueno, ba autokudeaketa hori baita ere gauza onak ditu, baina baita ere zain onak. Bai, uste dute hori, ez, azkenean guzti haue arautu behar da, ez? Ezin dugu izan eskola hauek nolabait kastigatuta, ez? Ez dutelako nahi Katerin Bidezko sistema, ez? Bertan dauden ikasleak eskubide berdina dazkate, ez? Beste ikastetxetan bezala, ez? Orduan hauek ere, ba, laguntza jaso beharko lukete eta, bueno, gure ustez sortu behar da, bueno, aukerak sortu behar dira, ez? Beste modu batetarako kudeak eta egin nahi duten ikastetxentzat eta ikastetxe horiek ezin dira izan kastigatuak, ez, horregatikan, ez? Orduan, bueno, momentu honetan leheneko komentatu du, ez? Badauzkago Bizkaian lau ikastetxe lau proiektu pilotu, ez? Proiektu pilotu horietan gurasoek parte hartzen dute, ez? Kudeaketan, ze gurasoak dira elikagaien kudeaketan sarturatzen diren, akorduan gurasoak parte hartzen dute. Gure ustez, asmatu behar da eredu osagarri bat, non langileak izango diren, noski, ikastetxe publikoetan gaude, orduan langileen kontratazio guztia hezkuntza sailari dagokio, baina nolabait, eskolak, gurasoak, irakaslea, zuzendaritzak, eskolak parte hartu behar du baita horretan, ez? Eta holako formularen bat asmatu behar da, non ez gauden enpresa handi hauen menpe, eta non eskolak parte hartzen duen, erabakitzerakoan, zer nolako elikagaia nahi dituen eraman, ba, eskolartarako jantokira. Hogeita la urte baditu, egungo ereduak, gutxi gehiago, pentsatzen dut, Katerino Hiriak ere, emango zituztela aurrera pausoak, edo zerbaitetan hobetuko zirela? Bueno, azkenean, enpresak bezala, ba, adaptatu behar dute beraien eskaintza, ez? Azkenean jendea demandak batxo ditu, eta gaur egun, ba, elikauran inguruan, ba, gauzak aldatzen daude, zorionez. Familiak lehen aipatu dugunez, ba, eskatzen dugu, ba, menu osasungarriagoak, irankorragoak, gertuzkoak, gardenagoak, eta hori baitaren presek hartu dute mezu hori. Baina mezua esaten duenean mezua bakarrik, vale? Esaten dute, osea, hauek baitare greenwashingean ba oso esperientzia, bueno, ba, handia dituzte, ez? Eta, bueno, azkenan zuke ikusten baduzu, ilabetean jasotzen duzun semealaben menua, ba, gertzen dute, ba, zigilu asko. Ba, labelduna, baserriko proiektu, baserriko produktuena, ekologikoa, ez daki zer, ez daki hor. Hainbat, simbolo, eta zuk uste duzu, ba, bueno, sekulako menua daukasun, eta, bueno, dena super, bueno, ez dakigu, eske informazio falta pillo dago, ez? Eta gero ikusten duzu beraien webgunetan, eta, bueno, baipatzen dute beraien elikadura freskoaren alde daudela, sasaian sasoikoak, gertuzkoa, bueno, nire ustez azkenean greenwashing potente bat da. Eta Katerin enpresek argi daukate beraien marketing departamentukoek hau saldu behar dutela. Egia da, pausuak ematen ari dela, osea, gustaz da guztia eta txarra, egia da, eta bereik ikusten dute, ba azkenean tendentzia bat da, eta azkenean, bueno, ba, adaptatu behar dira, eta egin behar dituzte aldaketak. Kasu askotan fatxada hutsa da, eta beste askotan, bueno, ba, baitare hasi dira,
pizkanaka pizkanaka. Eta hori somatzen dugu azkenean ba beraien publizitatean, ez? Ikusten badugu catering enpresa batzuen eskuntza proiektutan, ez? Beraiek horrela esaten dute, ba bueno, ba ikusten baduzu beraien panelak eta beraien mezuak, ba bueno, ba ODS-ekin batera, irankortasunarekin batera, freskotasunaren bakin batera, ez? Eta bueno, ba oso polita, ez? Panel batzutan, tailer batzutan oso ondo asaltzea umeei zer egin nahi duten, baina zer egin nahi duten, ez zer egin behar duten. Bueno, hor lan handia dago egiteko baita ere. Bada bestet, eta ari gara jangelak elikadura estrategiarako gune interesgarri izan daitezkela, baina bueno, elikada gai asko mugitzen den lekuan, bada beste gai potoloxia mar bat edo da, soberak inena. Hori nola kudeatzen den egun? Bai, hori da erronka handi bat daukaguna, ez? Nik lehen komentatu dut, ez? Sukaldea izatean eskolak laguntzen du soberakin gutxiago izaten, ez? Hori egia da, baina egia da, komentatu dugun bezala, gure eskolen erena bakarri daukala sukaldea, ez? Eta, bai, soberarekinen kontua landu behar den kontua da. Hor badaude esperientzia batzuk, ez? Leku batzuetan, bueno, non sobratzen den janaria jartzen da ba, behar duenen esku, ez? Horrelako esperientzia batzu badaukagu, baina oso gutxi, osea, hau zabaldu beharko litzateke gehiago sistemara, ez? Ez dauka zentzurik sobratzen den janaria botatzea jendeak bazka jatea behar duenen, hori zabaldu beharko litzateke gehiago sistemara. Eta gero, bueno, nik uste dute eskoletan lan handi batekin behar dena, aldan soberakin gutxien izateko, ez? Orduan bai, horre erronka handi bat daukagu eta nik uste dut ez garela ari heltzen gai honi modu eguki batean ze esperientzia gutxi daude eta ez dago sistematizatuta. Uh-huh. Baina, azkenean, sukaldeak dira klabea honetan, ez? Azkenean menuak garreatutak, osea, sukalde zentraletik ateratzen diren menuak, goizeko bederatxitan ateratzen dira, sukalde zentraletatik, hauek ez dakite zenbatu egongo diren egun horretan eskolara, ez? Eta azkenean, ba, bueno, heltzen dira, eta, bueno, pues, ba, ez dakite gripe garaian, edo ez dakit zergaitik, ba, ez dakite 50, 60 ume falta badira, menu horiek ja sukaldatutak daude, eta garreatutak daude. Orduan, karo, zu sukaldea, baldin badaukazu zure eskolan, zu komanda bidaltzen duzu goizeko 9:00, non ikusten duzun zenbat ikasle dauden. Eta hori, bueno, zauketa kriston murrizten du, pila bat. Eta horregaitik, gure aldarrikapen bat da, hori sukaldeak egotea, vamos, eskoletan edo gutxienez deszentralizatutak. Izango bagenitu gure jantokiak eta bertako elikagai hornituta, horrek ze eragin ikusten diozu bertako ekonomian? Bueno, haundia, ez? De hecho, ja ikusten ari gara, ez? Proiektu pilotuak hasi ziren martxan 2016an, eta eurek hainbat emaitza ikusi dituzte, ez? Alde batetik ikusi dute kalitatea hobetu egin dela, bale? Dauzkate gutxura bera momentu honetan ikastetxe hauetan bataz beste elikagaien 140% ekologikoa da, ez? Eta gero baita ere ikusi dute aukera izan dutela meruen eredua aldatzeko, bale? Ikusi dute baita ere gurasoak askoz gustorago dago dela, bale? Eta ditxo, erabiltzaile kopurua igo eginda beraien ikastetxetan. Eta gero ikusi dute eragin handia baita ere lehen sektorean, ez? Bataz beste ikastetxe hauetan eskualdean erosten dituzte elikagaien 150%-tik gora eta Euskal Herrian 76%, ez? Eta horrek noski eragin handia daka bertan, ez? Horrekin lortu dena da, pertsona gehiagontzako lana sortzea, ez? Arlo honetan lanpostu berriak sortu dira, sektorea bultzatu da, ez? Eta baita ere askok ere gero herrian bertan egiten dituzte erosketak, ez? Orduan hori herriarentzako positiboa da, ez? Gero baita ere eurek esaten dute produktu etikoak eskaintzen dituztela, azkenan prezio justuak ematen zaizkio, ez? Kontuan izan ez dagoela bitartekorik, ez? Hemen bitartekaririk ez dago, ez? Orduan azkenean ekoizleari prezio justu bat ematen zaio eta gaina ekoizle hori nolabait bermatzen diozu, hainbat hilabetetako ez dakit nola esan lana, ez? Azkenean eta hori proiektu pilotutan ikusi da, ez? Azten dira ikasturtea irailan azten da, baina beraiek askoz lehenago azten dira planifikatzen eta ekoizleekin hitz egiten eta ekoizle horiek badaki dauka
daukala bermatuta, erosketa hori hainbat denboran, ez? Eta gero baita ere, inpaktu inguruan ere inpaktua txikiagoa da, ez? Azkenean ez da ez dira garraiatzen sukal zentral baten egindako elikagaiak, ez? Hor alde batetik an horre zera gutxiago dago eta gero zaboraren murrizketa, ez? Erabiltzen dituzte ontzi berrerabilgarriak erabiltzen dituzte, konpostatu egiten dute baita ere, ez? Orduan hortik an ere inpaktu txikiagoa ikusten da. Orduan nik uste dut ikusten dena da oso positiboa dana. Behar duguna da marko berri bat, ba hauek egiten dutena zabaltzeko sistemara. Baita ere, gauza oso garrantzitsu bat da elikagaiei aurpegia jartzea, ez? Gaur egun menuetan, menu super anonimoak dira. Diot, agertzen diren elikagai batzuk, sukalde batean, sukaldatutak. Kasu honetan, gertuzko ekoizleak izatea produktuei zera jartzen diozu aurpegiak, nortzuk dauden, ez? Atzekaldean, ez? Eta hor baitare historia bat dago, eta hor baitare familia bat dago. Hor baitare etxalde bat dago, ez? Eta hor baitare parte pedagogikoa oso importantea da. Zer, eta azkenean umek jakingo dute nork dauden elikagaionen atxetik, ez? Eta gune pedagogiko bihurtu nahi baldin badugu gure jangelak, argi izan behar dugu baitare umek ulertu behar dute eta jakin behar dute zeintzuk diren sasoiko produktuak, zeintzuk diren bertokoak, zergaitik ezin da tomatea jan urteko 12 hilabetetan, ez? Zikloak eta hori baitare hori hezkuntza da, ez? Eta azkenean horrekin nire ustez oso kutsu pedagogiko potentea da, ez? Eta ikusi dugu, ez? Nola ume batzuk jogurre batzuk jaten dutela bertako, ez? Ekoizleenak eta gero etxera altzerakoan baskatzen dute jogur berdinak, ez? Eta hori azkenean da, gustora hartu dutelako jantengelan eta gero eskatzen dutelako etxean. Eta hori nabaritu dute baita ere ekoizleak, ez? Zonalde hauetan. Eta nire ustez oso garrantzitsua da jakitea zer jaten duzu baina beateren nor dagoen atxetik. Bai, hauek elikaduraren heziketari garrantzia handia eman diote baita, ez? Eneko komentatzen zuen bezala eta egiten dituzte baserritarren bisitak, egiten dituzte, kurrikulunean sartu dute baita ere jantokiaren kontua, hamaiketako osasuntsuak, elikaduraren heziketan ere pozu garrantzitsuak eman dituzte. Baina baita ere, esan nahi nuke, badaudela beste ikastetxe batzuk ere elikaduraren kontuan ari direna pausuak ematen, ez? Azkenean bezala ematen du, aldaketak egiteko jantokian, araudia ez bada aldatzen ezin dela ezer egin, eta nik uste hori ere esan behar dela ez dela horla, ez? Momentu honetan, hainbat eskoletan, ari dira hamaiketako osasungarriak antolatzen, ari dira hainbat tailer egiten, ari dira saiatzen espazioa, espazio hori, ez? Umeak dauden espazio hori izaten amableagoa, ez? Horrelako lanak egiten ari dira baita ere, saiatzen ari dira baita ere, kurrikulunean sartzen, ez? Jantokiaren kontua, eta nik esan nahi nukene baita ere, araudi aldatu gabere gauzak egin daitezkela, ez? Bestela, nik uste jendea desanimatzen dela, ez? Momentu honetan, gauza pila bat egiten ari dira eskoletan, eta guretzat importantea da, eta saiatzen gara hori egiten baita ere, ez? Nola baita, esperientzia on horiek, ez? Zabaltzen, eta beste ikastetxe batzuei erakusten, ez? Hortarako jardunaldiak egiten ditugu, hortarako publikazioak egiten ditugu, eskoletan egiten dena eta oso ondo funtzionatzen ari dena beste leku batzuetan egiteko. Eta gauza batzuk egiteko ez da behar araudi aldatzea, ez? Azkenean, horretaren bakarrikan geratzen bagara, desanimatuko gara, tarik uste dute ezin garela desanimatu. Bai, gauza bate aipatzeko baita, elikadura edo menuetaz asko hitz egin dugu, baina baita ere hitz egin behar dugu bertan dauden pertsonaekin baita ere pertsonataz, ez? Azkenean langile pilo daude, hor jantokietan, ez? Eta gure ustez, eraldaketa honetan, baita ere beraiek parte izan behar dira, eta beraien baldintzak baita ere hobetu, eta baita ere beraiek, identitate hezitzailea izatea, ez? Gaur egun, azkenean izaten duten denboragatik eta bar, oso mekanikoa diren gauza batzuk dira, umeak sartu, bazkaldu, atera, garbitu, eta guk pentsatzen dugu baita ere, eredu aldaketarekin batera baita ere giroa eta pertsonen baita ere baldintzetan baita ere aldatu behar dira gauzak, ez? Lehen aipatu da zarata, ez? Eta baita ere denbora, ez? Oso denbora gitzi inbertitzen da bazkaltzeko ordu horretan, ez? Eta bertan daundu pertsonak baita ere, estres puntu bat daukate, ez? Berain ardura asko da denbora gitzitan, hainbat ume ematea jaten,
dauden arazo guztiarekin. Osea, hor badakigu azkenean jantokiak dira gune oso gatazkatsua. Eta hor baitare landu beharko dugu, ez? Osea, hor gure ustez eraldaketa ez da bakarrik menuak aldatu. Ez guzti aldatu behar da. Tokia eta baitare bertan dauden pertsona, porque oso garrantzitsua da zer jaten den, baina baitare nola jaten den, ez? Eta bertan dauden pertsonak baitare ba kutsu ezitzaile hori izatea. Eta horretarako baitare gure planteamendutan beti kontutan izaten dugu langilegoak baitare beraien aportazioa jasotzeko eta beraien aldarrikapenak baitare baitare plazaratzeko. Bai, kontutan izan behar da zaintza espazio bat da eta zaintza espazio bezala feminizatutako espazio bat da. Eta importantea da hor dauden pertsonak baloratuak sentitzea eta baldintza egoki batzuk izatea bai. Bueno, ba, alako planteamentua bota da, honekin itxiko dugu ongi iruditzen bat zaizue, eskerrik asko Lurde Simaz, gurean izateagatik, baita eneko Binuela, zuri ere, eta esandakoa, arau hori aldatzeko egongo da, baina bueno, arau aldatu gabe ere badago zer egina, badaude planteamentuak, badaude proiektu pilotak, eredu desberdinak, bueno, aprobatzen joan daitezkenak, eskerrik asko horiek guztiak gure erakartzeagatik eta alako izketaldia eskaintzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko zuei. Eta zuei ere, eskerrik asko horregoteagatik, badakizue hau hoi bezala, egonarria saio guztiak bezala, argia.eus eta bizi baratzea atalean aurkituko duzuela, eta beste saioren batean elkarrekusiko dugu. Ongi izan.